Oiartzun udal ikastola partzuergoa, Urmendi izenez ezaguna dena azken urtetan, aurreskola bada, 0-3 urte bitarteko aurren heziketaz arduratzen dena. Hemen gaude, gaur egungo gogoera da, ustez, datorren irailean, iraileko hau ja desegingo dela, eta orduan 0-2, Urmendiko 0-2 lehenengo bi ikasturtiak, edo lehenengo bi ikasturteietako aurrak, pasako dila aurreskola partzuergoa sarera. Eta 2 urteko gelak, ustez, ikastolak hartuko ditula bere gain titulartasuna lortu ezkero. Orduan, momentuz, hau da dakagun egoera eta hori gertatuko dela uste dugu. Eranta iritsi geha, 2024ko azaroan, Hezkuntza Sailak esan zulako udal aurreskolak ez zitula gehiago diruz lagunduko. Hezkuntza Sailak ikentu udal aurreskolak, EAEko udal aurreskola dauden dozena hori lagundu finantziatzen. Orduan hor lege bat oinarritzat hartuta, esaten duna Jaurlaritzak baldin badu bere zerbitzua, udalak ezin ditula zerbitzu bera emateko lagundu, oinarritzat hartuta, gelditu zen ikasturte hau da azkena diru laguntza emango duena. Orduan hori izan duzen pixka bat abia puntua eta hortik etorri da urte terdiko lan hau dena. Eta momentu honetan, hitzez behintzat adostutakoa betetzen bada, datorren ikasturtean, hau da irailean, 0-2 urteko aurrak aurreskola partzuergoan txertatuko liake, eta 2 urteko gelak ikastolak lortuko luke titularidadea. Orduan proiektua bera 0-3 puskatu ingo litzake, eta bi bide hartuko lituzke. Gauzak hitz egin bezala badoaz, baina oraindik ez dago ezer ziurra, ez dago ezer martxan, gauza asko itxi behar dira, egoera hortara iristeko, orduan pixkat airin dena. Momentu honetan, gauden egoeran Urmendi 0-3 proiektua zatitu egingo da, guk 0-3an egiten dugu lana, beraz 0-2 aurreskola partzuergoan txertatuko da, eta 2 urteko gelak ustez behintzat ikastolak titularidadea eskatzeko bidea iriki du eta hortan gaude. 2024ko azaroan izan genuen diru laguntza horiek etengo zienan berri, Eusko Jaurlaritzak hauez jakinarazi zigun, eta bilera baten ostean moratoria bat lortu zen urtebetekoa, eta moratoria hori baliatu zuen udalak egoerari eman zitezken irtenbide ezberdinak aztertzeko. Irtenbide horiek herriko aritu eta arituakin nintzien, hezkuntza munduan zebiltzanekin, eta hortikan atea zienez bide horiek aztertu dira, nahiz eta askok bideragarritasun ekonomiko ikan ez eduki edo legez bere oztopoak izan, iritsi geana da azken proposamen batea, berritzailea ematen duena, baina orain dela 30 urte ere ez, mahai gainean egon zen proposamen ua, zela momentu honetan Oiartzungo udal aurreskola partzuergoan Hezkuntza Saila bea sartu zedin edo sartu dadila, aurreskolak partzuergoa bea sartu dadila, eta sortu dezagun 3 hankako partzuergo bat, EAEra beira ere ez, hor berritzailea izango zena, eta publikotasun eredu berriak edo ikertuko lituzkena, eta gero eredure izan zitxikena, ez? Proiektu horrekin edo proposamen horrekin junginen Hezkuntza Saila. Bueltan estatutuetan Urmendik edo Oiartzungo partzuergoak jasota du beste eragileen integrazioa, Hezkuntza Saileko partzuergoak, alegia aurreskolak partzuergoak ez daka estatututan hori jaso, orduan hor topatu gea ezin batekin, jarraituko dugula gure bidetik hori ikertzen, baina gaur-gaurkoz eta irailea beira aurreskolak martxan jarraitzeko bideragarritasun ekonomikoik udalak ez dunez, egokitu zaiguna da integrazioan lanian hastea, Hezkuntza Sailakin batea, iraiak batean aurreskolakin jarraitu ahal izateko.